hainbat indar berritzearik eta ezberdin konpartitu jut hemen, eta, guan aipatuko jut, indar berritzearik eta batek eukitzazken onurak. Indar berritzen baldin maza, lehenengo gauza, zure pilak kargatu egiten juzu. Orduan, imaginatu, gaur bilera garrantzitsu bazula, arratsaldeko 8:00. Eta bilera izan jeke, zure semerio alabari edo bikoterio aipamen bati nahi jozula, gauza zutzatik garrantzitsua den gauza bat esan nahi jozula, edo zuen maitasuna adierazi nahi jozula. Hoi da bilera garrantzitsu bat, garrantzitsua gutxi ongo dira. Eta ze gerta diteke, gilean goizeko 8:00 lanin hasi zala, eta gaueko 8:00, pila gutxi egin zaudela. Orduan, zein da proposamena? Bilera garrantzitsu horren aurretikan, begiak itxi, eta indar berritzarik eta azkar batin. Zu erabat berritua, jon bilera horta ikusiko zu zeinen ongi moldatuko zen bilera hortan. Eta horren antzeko beste hainbat adibide non zuk zure barrua ordunta hobe egon, ordunta indartsuo ahaldunduagua, ordunta zu gehiago azalduko za, ordunta zu benetakoagua izango za. Indar berritze ariketak, beste adibide pila bat eukitzazke, kirola egin baldin bazu, kirolan aurretik anin, edo kirola egin aizan bitartin indar berritze ariketa, edo alako batin itzaldia baldin bakazu, itzaldian momento batin erdibirian, edo hasiera eta handikan ordu laurten, edo zure beharren arabera, indar berritu. Azkenin indar berritu da, zurekin konektatu. Zurekin konektatzen zunin, zuagoza, osoagoa. Eta osoagoa zanin, jasotzen zuen informazioa, kanala erekiagoa du.